Bueno, amaitzeko nik egingo dut, pizkat orain arte kideek azaldu dituzten gertaeretatik, guk ateratzen ditugun ondorioak azaldu. Talaia feministan saiatu garena egiten da 2023 urtearen koiuntura analisi feminista bat. Eta beraz, nire parte honetan azalduko dudana da, zer erakusten digu 2023ko koiuntura analizi honek, ze fondoko joera ikusten ari gara, eta ze gertaera konkretutan kristalizatzen da hori 2023an. Ze patriarkatua egunero sortzen eta birsortzen den sistema bat da, egunero berrasmatzen dena, egunero berregiten dena, eta beraz, ezinbestekoa zaigu ikustea zelan berrasmatzen ari den, zelan berrartikulatzen ari den, jakiteko ze eraldaketa ematen ari diren ere bai errealitatean, eta horietatik erresistentziak eraiki alizateko orain eta hemen. Horregatik abiatzen gara emakumeen bizitza konkretuetatik, ze patriarkatua, kapitalismoa, kolonialismoa ez da gauza evidente bat, ez dago hor, eta ikusten duzu patriarkatua. Guk ikusten dituguna dira, gure bizitzetan egunerokoan gertatzen diren gauza konkretuak, sistematikoki aztertzen ditugunean, erakusten digutenak badagoela sistema patriarkala deitzen duguna, kapitalista, koloniala eta beraz, azterketa hauek sistematikoki egiteak laguntzen digu, ulertzen errealitatean zer gertatzen ari den. Baina gainera, egiten ditugun azterketetan eta sortzen ditugun erresistentzietan alternatibetan ere, nahi dugulako horiek eragin konkretuak izatea gure bizitzetan, eta beraz, hortik abiatu behar ditugulako analiziak. Beraz, ni saiatuko naizena egiten, eta Talaian saiatu garena egiten izan da, gertaera ezberdinak saiatzea ulertzen zelan gurutzatzen diren. Zelan gurutzatzen den emakumeek egiten duten lan ez ordaindu kantitatea eta horren aurrean antolatu den greba feminista orokorra gero eta orokortuagoa den energia pobreziarekin, edo zelan txirikordatzen den indarkeria abaiaren debekuarekin. Hau da, zelan ikusten dugun naiz eta kapituluetan bereizi dugun dosierra ulergarri izan alizateko, analiziak egin alizateko banatu ditugu kapituluetan, baina errealitatean ez da horrela gertatzen. Errealitatea ez dago kapituluetan banatuta eta beraz dena batera ematen da. Eta aldi berean erresistentziak ere antolatzen dira era txirikordatuan edo gurutzaketan ere antolatzen dira. Ze ikusten dugu adibidez greba feminista orokorra planteatzeak berak eta antolatzeak erakusten digun nola lanaren kontzeptua eraldatzen ari den. Eta horrek esaten digu aldi berean sindikaldegintza feminista berri bat ari dela antolatzen, ez bakarrik zaintza sektoreetan, baizik eta balio duena ere bai adibidez, eraso ezberdinen salaketa egiteko, eta hor adibidez Rubialesen kasua oso paradigmatikoa da zelan, ez? Sindikalismo feministak zentzu horretan lortzen duen presio handia egitea eraso horren aurrean, eta beraz hor ematen ari direla gurutzaketak gai ezberdinen artean, eta gainera, eta hor kontzeptuak zabaltzea ari garela ere bai zabaltzen grebaren kontzeptua, erasoena ere zabaldu dela, eta hau guztia mugimendu feministaren lanaren ondorioetako bat ere izan dela. Desde luego, resistentzia guztietan, eta, kasi beldurra ematen dit errepikatzen hastea ja esan diren gauzak, baina erresistentzia guztietan eta irakurketa guztietan ikusten dugu zelan ezinbestekoa den despribatizaziorako norabidea hartzea, hau da, gure bizitzen jarraitu alizateko merkatutik eta familietatik atera behar dela ongizatearen responsabilidadea, eta zentzu horretan utzi behar diola emakumeon ordaindu gabeko lanaren eta edo
emakumeon lan ordaindu prekarioaren bizkar egoteari ongizate horren produkzioa. Eta bueno, guzti honetan, eta desfamiliarizazioaz eta desmerkantilizazioaz ari garela ere bai, ikusten dugu zelan, ardatz guztietan ezinbestekoa den horrelako prozesuak martxan jartzea, buru jabetzarantz edo Euskal Estatu Feministarantz edo nahi dugun bezala deitu, baina desde luego desprivatizazioak eta desmerkantilizazioak eta desfamiliarizazioak ematen dituela herramientak gure buruak eta gure komunitateak gobernatu alizateko, botere gehiago euki alizateko eta botere hori antolatu alizateko. Orduan, egingo dudana da, kapitulu ezberdinetan identifikatu ditugun eta oro har ematen ari diren joera batzuk, klasifikatu ditugula aurrera eta atzera. Zertan egin dugun aurrera oro har eta zehazki 2023an eta zertan atzera. Hemen apunte bat, horrela esan da, ematen du esango ditudan prozesu hauek linealak direla eta ez direla kontraesankorrak. Simaz, deitu ditugu aurrera eta atzera zelabait klasifikatzearen, baina prozesu hauek kontraesankorrak dira, disputan eraikitzen dira eta horre fokoa jartzea importantea da. Orduan, alde batetik atzera edo parte horretan, eukiko genuke oso argiki ongizatearen privatizazio bat, hau da, prekarietate eta pobretze prozesu orokortuak ari gara bizitzen, ongizatea merkatuen esku eta bestela emakumeen lan ordaindu gabearen esku gero eta gehiago dago eta horrek egiten du bizitzak gero eta prekarietate handiagoan bizitzea eta ikusi dugu greba, baina baita bizitzaren garestitzea ere eta abar, inflazioa eta horrek erosalmenean izan duen eragina. Beste alde batetik, indarkeriaren eta beldurraren erabilera bere dimentsio guztietan, eta baita eta horrekin oso estuki lotuta eskuin muturraren eta bere agendaren normalizazio bat, oso lotuta ere bai, Loreak azaldu duen Euskararen aurkako oldarraldiaren, edo oro har sistemaren erreakzio batekin lotuta. Eta azkenik eta agian denari testu inguru bat jartzen dion krisi klimatiko geldiezin bat, ez dena abstraktua, baizik eta orain eta hemen Euskal Herrian eragina daukana, eta askoz eragin handiagoa daukana, berriro ere beste geografia batzuetan, beste lurralde batzuetan, lurralde horiek biziezinak bihurtzera arte. Baina, horren aurka ere erresistentziak antolatzen ari gara, alternatibak antolatzen ari gara, eta zentzu horretan bai azpimarratzekoa greba feminista orokorrarekin batera eta azken urteetan gertatzen ari den feminismoaren hegemonia soziala edo horrelako zerbait, horrek erakusten dizkigun erronka guztiekin, alde batetik agenda markatzen jarraitzeko ze gaitasun daukagun eta beste alde batetik gure eskagakizunak edukiz ez usteko disputa batean ere bai. Eta beste alde batetik berrartikulatzen ari garela erresistentziak oso lurraldeari lotutakoak, lekutuak direnak eta sistema bere osotasunean inpugnatzera datozenak. Zentzu horretan, konplexua den errealitate baten aurrean erakutsi dugu badagoela erresistentziak eta sujetuan hitzak artikulatzeko gaitasun bat. Bi prozesu horiek, hau da, aurrera eta atzerako prozesu horiek, gure burujabetzetan eragina daukate eta horregatik iruditzen zitzaigun ezinbestekoa zela errealitatea marko feminista batetik aztertzen hastea 2023an, baina jarraituko dugu hurrengo urteetan eta beraz, hau da lehenengo urte bat saiatu garena egiten
irakurketa bat balio diguna ez bakarrik errealitatea ulertzeko, baizik eta hemendik aurrera hau egiten jarraitzeko, hau da, bihurtzeko urtero egiten dugun zerbait, esatea hori hausnarketa prozesu superhandi bat izan dena, estrategiak kontzeptuei izena jarri behar izan diegula, prozesu oso konplexu bat dela Euskal Herria bere lurralde guztiekin eta bere aniztasun osoan jasoko duen dosier bat sortzea, eta hau beste geldialdi bat dela prozesu hau hobetze aldera edo dosier hau eraikitzen jarraitze aldera.